Agian zenbaitek ezagutuko dute Benito Ansolan orden, eta beste batzuek ez. Bada, aukera paregabea da 8tik infinitura dokumentala On Benito ezagutzeko. Haren zinema zaletasunak bultzatuta eta Miren Agurmea begidatuta, euskal zinemaren historia kontatzen digu dokumentalak. Gaur, 25. fotograman, Naia Laka Arrizubieta. Kaixo, Naia, zer moduz? Kaixo, ondo, ondo, eskerrik asko gonbidapena gaitzik. Bai, zuri, etortzeagatik. Tira, azteko, zergatik euskal zinemaren historiko dokumental bat? Bada hor utxune bat betetzeko Naia, edo? Nik uste dut, egia esan, nibe ikusentzun eskotatik natorren pertsona bat izan da. Ez dugula euki, bueno, nire jakintzan behintzat, olako dokumental bat edo olako ikusentzunezko bat, euskal sinema gintzari buruzkorik, eta nik konturatu naz, bebai, ez dauko gula ezagutza oso orokor bat, esan nahi dute, ezagutza basiko bat euskal sinema gintzari buruz, askok, nik neuk ez neban euki dokumental hauen aurretik, eta dokumental horren honen bitxartez, ba, ezagutu dut eta ba, deskubrimentu asko egin dut ez dokumental hau sortzen. Orduan nik uste dut bai falta bat igual egon aldala. Nik egin dut, nire, bueno, nik eta nire taldi egin dugu bertzino bat, histori bat, ez guztize, baina historiaren parte bat bai sortu dugula iruditzen jat. Bai, nahiteke nola bai dokumentalak badituela bi protagonista, alde batetik euskal zinemaren historia eta bestetik Benito Ansola. Zergatik hautatu duzu Benito Ansola bera, ba, izpide edo haren bizitza oinarri izateko? Ba, Benito izen da pertsona bat oso, bueno, gure Lekitxo aldean eta, bueno, bai eskualde mailan be bai pertsona oso ezaguna, bai sarretatik, bai gaztek arte, danok ezagutzen dugun pertsona bat da eta gainera ezagutzen dugu bai kristautasunetik, ba bera abade izen da eta alde horretatik ezagutzen dugu, baina baita bere sinema saletasune gaitzik eta bere esango geunke indaben lana gaitxik, sinema gintza gaitxik, eta batez be euskarazko sinema gintza gaitxik, ze izen da euskal zinebileraren, Lekitxoko euskal zinebileraren sortzailetako bat, nagusi esango geunke. Eta horregaitxik, ba, oindala urte askotik, egonda ideia hori, ba, dokumental bat edo zeo zer bere bizitzari buruz eiteko ideia hori. Ze oindala, bastakite, 8 urte edo, ba, nire kidei dan Xabier Bilalbak, Traola produzioak dokumental hauein dugun ekoiztetxe honek. Eineban, elkarrezketa bat, 3 orduko elkarrezketa bat, Miren Agurrek elkarrezketatuz Don Benito. Eta, klaro, hor ikusten zan, hainbeste eduki, hainbeste gauza kontatzeko, eta urteetan zehar ideia bat egonda, baina azkenien ez da gauzatzen izan. Eta pasaren urtien, ba, bueno, Traolan bitxartez eta Baleuko bitxartez, ba, eukidugu aukera hau, dokumental hau sortzeko, baina ez bakarrik edo Beniton bizitza kontatzeko, baitxabe, ba, euskal zinemagintzari buruz, ba, histori hori kontatzeko. Biek paraleloki, ba, bien kontaketa egiteko. Bai, aipatu berri duzu Miren Agurmea bek, ba, elkarrizketa bat egin ziola 3 ordukoa, zuk ere, ba, ideia gustatu eta zure dokumentalera ekarrena izan duzu Miren Agur. Bai, esan neike gainera ez da nire ideia bakarrik izan. Hau da, nigaz batera eskutik junda, ba, Xabier Bilalba ekoizlea, eta, bueno, zuzendari ni banaz be, azkenien bizon arteko bultzadaz, ba, sortu den elan bat izen da, eta azkenien nik beti ezagutu izen dut ideia hori. Batez be, Xabier Bilalban ideia izen da, baina, ba, berak eskatu naben, ba, lan, bueno, proiektu hau egin garri zidala, eta ba, nire sartzeko, eta nire laguntzaz ba, sortzeko, eta azkenien ba, bete-betean sartu nintzen, eta historia, bueno, historiaren parte bat ja ezagutzen eban, baina dokumental hau iterak orduan ba, gehiago ezagutu dut, eta holan, ba, bai, beti egon da gogori Benitori ba, dokumental bat, edo zeo zerreiteko, bere bizitza kontatzeko. Bai, eta behin parte hartzaileak aipatzen hasita, egia da euskal zinemagintzako beste protagonista batzuk ere parte hartzen dutela bertan, ba, izan Asier Altuna, Estibali Zurresola, Iratxe Fresneda, Imanol Uribe, horietako batzuk aipatzearen, nolako izan da horiekin lan egitea? Puf, ba, egitxe esan, espero ez neban gauza bat. Ze, bueno, azkenien dokumentala sortzen zoi esen nien, azten zara pentsatzen, ba, nortzuk izen aldirezen testigantza, ba, erakargarriziek eta garrantzitzuek dokumental honetan, ba, euskal sinema gintza kontatzeko. Eta, klaro, lehenengo pertsonatik kontatzeko, ba, izen bierdabe zuzendarizek, edo, ba, horretan lan egin daben jentie, eta, klaro, ba, azkenien, nik baneukon bildur hori ateak jo, eta erantzunik ez eukitzeko.
baina suertez ba, jo, ba asko gehienak beintzat ba gonbidapena hartu eta elkarrizketetara ba prest egon ziren eta niretzako izen da ba ikaskuntza handi bat euren privilegio bat eurek dokumentalien euki eta euren euren bizitzatik ba kontatzeko ba gogo hori ba ikusteko eta testigu izeteko bai testigantza bai aipatu duzu ikasketa handi bat izan dela zerbait nabarmentzekotan zer nabarmenduko zenuke nik alde batetik Benito historien aldetik Benito gandik destakau edo nabarmenduko neban gauza bat da bere sinemasaletasun gogorra gaztetatik ointxe 86 urtegaz daukona bebai esan nahi dut beti izen da oso sinemasale. Ezagututen jente asko baino sinemasaleagoa. Eta gaur egun be, pelikulak ikusten ebiltzen da, eta bueno, bere edade horretan. Eta sinemasaletasun hori eta gogo hori, eta indaben lan hori, nitzako dana izen da, jo, ba, zelan zango neuke, ez sorpresa sartzen abena, baina nabarmenduko nebana Benito gandik. Eta euskal sinema gintzen, nabarmenduko nebana izango zan, gehien bat, hizkuntza txiki batetik zer nolako urte gitxitan ganera, bastak iperroa, iberroa eta marrutetan, lortu dan maila, lortzea. Represio garaitxik, oza, ezin, euskaraz egin ezin ezitetik, moin pasau garela, euskaraz, pelikula, nazioarteko pelikula gehitie. Zako bilakaera hori ja da, bera bakarrik oso... Bai, hor gainera dokumentalean ere agertzen da nola zinemaldian bertan, ez? Zinemira, euskarazko zinemagintzari eskaintzen zaion saio horretan, nola hasiera batean egun bateko programazioa izaten zen, eta gaur egun astebeteko, zinemaldi osoak irauten duen bitartekoa dan. Hori ere izango da bilakararen adierazetako bat, ez? Bai, guztiz. Gainera garai hori izen zen, justo Aupatxe beste sortu zen garai hori izen zen, estik aipatzen dago gainera, berabe parte izen zalako zinemaldi zen, ba ikusten eban egun bat izeten zala, eta listo, horregaz, ba, konforma hau bihar izeten zala euskal zinemagintza zinemaldi zen, eta gero, ba, zelan, ba, ez dakit nik inertziaz euskal zinemagintza bultzada hartzen jun zalako, edo bebai, zinemaldizek berak ikusita, ba, bultzada bihar da bela, horregaitzik, ba, lusatu basan, baina, hori, ba, bai, horre, guztiz ikusten da aldaketa hori zelan izenan, bat ezbe oin gainera 2000 urtetik onantz eukidaben goraka da oso nabarmena izena. Bai, ala da, eta zuren lehen dokumentala edo ikusentzunezko lehen lana da, ia da aurretik ikasketak eginak zenituela ikusentzunezko arloan, baina lan bat egiten aste zarela, ba zure lehen aldi izan da. Nolako ze zaporerekin geratu zara? Ba, jo, zaporiegaz oso onagaz. Azkenien, klaro, zure lehenengo aldizeta, eta ez dakizu ondo iten basabiz, ez basabiz, jenteari guztauko baiako, ez baiako, da pizkat, hori, ez jakintasun hori, eta, zelan hartuko dan, bebai. Eta, klaro, nik, gidoia sortzerako orduen, eta bebai, ikusten eba zen gauzak, baina igual ni oso autokritika, ba, esaten eban, jo, ba, igual ez dakite lehenengo lana izen da, eta igual ez dotez gauzak oso ondo kontatzen, igual ez da ulergarri, betiko galderak, ez? Betiko, buruko kritika horrek, ez? Eta, bai, lan potolue izen da, lan asko indugu, eta asko ikasi dut. Zuzendaritza lana, bebai, oso gogorra dela ikusi dut, eta nik izango neuke gania nire zuzendaritza nik bakarrik ez dutela erun. Nire ekipuek eta taldeak bebai pisua handia erun da, bat ez behar, Xabier Villalbaleren esan dutenak, bebai pisua handia erun dau. Eta, bai, nitzako izan da, beste ikasketa prozesu handi bat, karrera itxie moduen. Karreran ikasin eban hainbeste, eta zuzendari lanetan, dokumental honetan, beste horren beste esango neuke. Eta jarraituko zenuke beste dokumental edo bestelako ikusentzunezko formatu batzuk sortzen? Bai, badauko guz ideiaren bat edo beste badago, eta ber sortzeko aukera badauko gun, ikusiko gu. Ia hemengo bultzada honek laguntzen da ben, eta hori sortzeko aukera
eukitzen dugun, baina bai, urrengo kasuen ez dakite zuzendaritza nik bakarrik eruteko igual laguntza eskatuko neman. Bada espadan ze, buf, bai, gauza asko. Bai, ze, azkenean, joe, zure lehen lana Donostiako zinemaldian hartzea eta gainera zinemiran erakustea ere, zuretzako izango da, bueno, ba, lanak ere egin dituzula nola bai, nahiko ongi, ez? Edo, bai, ez nola jasuzten bai, duen berri hori adibidez, Donostiako zinemaldian izango zinela? Ba, banekizien aurkesteko aukera ba egola, ba ber, bueno, aukera gaitzik ba zure lana bidaltzen duzu, baina esaten duzu ba bueno, bai, bidaltzen duzu beste askok bidaltzen dabe moduen, baina inoiz ez duzu pentsatzen, pentsetan hor sailkatu izango sarile eta sailkatu izango garile esan gaitzuenean nek izan nahiko harritu nintzen. Ez dut ikusurrik esango, ez neban uste, esaten eman, jo, beste holan egongo direz, ba, maila hondikuek eta gurie, ba, bueno, ez dakit, nik ja nire helburu esan dokumental honegaz, ba, bueno, ba, beste ba, sinemaldi, beste jaialdi batzutara aurkesteko aukera, ba, ondo ikusten eban, eta, ba, bueno, ona aukera ba, botatzen duzu, eta jausten bada ondo, oso ondo, baina ez bada aukera sortzen, ba, bueno, oso ondo be bai, baina ezken niretzako oso, bai, sorpresa handia izan zen. Bai, jozionan, nahi, eta ja bukatzeko azkeneko galdera, zuk nola ikusten duzu egungo euskal zinema? Nik uste dut, aipatu behar dut dokumentalien adibidez Jose Luis Rebordinosek aipatzen dabela, pizkat, ondo ikusten dabela, baina alerta gorri bategaz ipintzen dabela, eta nik be alerta gorrize bai ipiniko neba, baina positiboki. Hau da, ez pentsatzen ba, atzerakadarik egongo danik edo lako. Nik alerta gorrize ipiniko neban pentsatzen arreta ipini behar dela horretan, fokua ipini behar dela euskarazko sinema zaintzerak orduen, horretan ba, bori, ba, sustapen handi bat behar dela, ze hizkuntza txiki bat daukogu, eta horretarako ba, laguntzak bihar direzela, bai bueno, erakundien aldetik, eta bai ba, alderdi ezberdinetatik jaialdi txikinek ba, besten, bai, Leketxoko Euskal Zine Bilera moduen, edo beste batzu moduen, eta nik ondo ikusten dut, nik ikusten dut, heldudan lekutara helduta motivazio bat badagola horretan jarraitzeko, eta egiten jarraitzeko, eta nik uste dut, ni positiboki pentsatzen, osea pentsetan dut bilakaera bat edukiko da bela egongo direzela, ba beste urte batzutan ba pelikula asko nik uste dut edukiko da benak begirada nazioarteko begirada bat. Hori nahi dut pentsatu, beste urre solaner 20 mila erle espezie beitu nora heldu dan, Berlin alera heldu san, osea que nik uste dut badaukola asko emoteko daukola eta asko ikusteko daukogula. Hori da, bai, txikitik ere handia egin daitekela eta eragin daitekela. Hori da. Ba, naia, mila esker eta gozatu zinemaldiaz. Ea berriro menkartzen garen. Eskerrik asko, Bardin, eskerrik asko zuberi.